guztioi, gaurkoan ere, elkarrizketaren tarteari lehio, erikiko diogu hemen Hamaika Telebistan, uztailaren 12ko hauteskundei begirako, solasaldien errondarekin jarraitzen dugu, eta gaurkoan gurekin daukagu, EAJ-ko Bizkaiko zerrendaburu Leixuri Arrizabalaga, ongi etorri Arrizabalaga anderea. Eskerrik asko, zelan oinat. Hementxe, hauteskunden elkarrizketekin, eta lehendabiziko galderari heltzeko, zintzu dira Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak dituzten erronka nagusienak? Erronka nagusiak, COVID-19ak gogor astindu dau gure gizartea, hori argi dago, eta beraz hori aurre egin barko dotzegu. Krisi honek gogor astindu dau gure gizartea, bai ekonomikoki, bai emozionalki, eta baita ere politikoki, ezta? Krisi hau esparru ezberdinetan zabaldu eginda, eta hori aurre egin bar dako. Oraindik osasun krisi baten barnean gaude, osasun krisia izan da lehenik etorri izana, astindu larrienari aurre egin dotzegu, baina oraindik ere horren gainean egon behar gara, oraindik ez garelako urten, eta krisi honen bigarren fasea krisi ekonomikoa da. Beraz, orain oneri aurre egin behar dotzegu. Euskadi berreraiki behar dugu, erreaktibazio ekonomikoa martxan jarri behar dugu, enplegua sortu egin behar dugu, eta guzti hori egiten dugun bitartean, bestelako kolektibo batzuk, zaurgarritasun egoeran dauzen pertsona horiekin bat egin behar dugu, horiek laguntzen jarraitu behar dugu. Horiek dira gure erronkarik nagusienak. Euskadi zutik leloa hautatu duzue, aurretiaz izan ditugun krisiak ere horiei apelazio bat egin diozue, esateko, atera egin ginela, eta oraingoan ere atera egingo garela. Hori da, guk badakigu hemen Euskadin zer dan krisietan egotea, badakigu zer dan egoera larrienetan egotea, bai ekonomikoki krisialdiak etorri direlako, edo bai, 83ko ugaldeak direla eta, gaur egunean pasatu jakune moduan gure pandemia honegaz, gure eskuetatik eskapatan dauen egoera batzuk dira, edo bai mundu osoari, kasunetan mundu osoari afektatu egin dotzona, ugalden kasuan baita ere, Euskadi mailan izan zen, baina egia da, garaia latzak izan zirela horiek ere bai, eta momentu horretan, Eusko Alderdi Jeltzaleak kudeatzen zituen erakunden partetik aurrera egitea jakin egin genduela, eta aurrera egin gendula, herri hau aurrera atara genduela, eta orain ere bai konfidantzarekin gaude, badakigu zer egin, badakigu nola egin, baina horretarako erakunde sendo bat behar dugu, Jaurlaritza sendo bat behar dugu baita ere, eta konfidantza daukagu berriro ere egingo dugula. Bai, zentzu horretan, helburuen artean, herrialde bakoitzatik, eserleku bat igotzea jarri duzu gomugatzat? Bai, hori izan gure hasierako helmuga, gero, bestelako datuk eta inkestak eta bar daude, baina guk programa zehatz bat daukagu, proiektu zehatz bat daukagu, lehendakari gaia daukagu, Inigo Urkullu daukagu lehendakari gai, eta horretaragoa, egunean gure programa eta gure proiektua azaltzen ari gara, eta herritargoak erabaki dezala, baina behintzat gure helburua hori zezan. Lehendakari gaia aipatu duzu, Inigo Urkullu, 3. agintaldian sartuko litzatekena. Hori da, prestua, eskarmentu handiko persona, nik uste dute danotakigula zein dan bere kudeatzeko modua, hitza berbea emoten dauen bakotzean bete egiten dauela, aurre bukatu den legealdi honetako legealdi programa guztia beteta agertzen da, beraz konpromesua hartzen duenean erantzuna ematen dakiela demostrau dau, azaldu dozku dan hori, eta beraz sendoa eta konfidantzazkoa. Hasiera batean aipatu duzu, COVID-19 gaitzak gure bizitzak hankaz gora jarri ditu, eta lehenik eta behin osasun krisia ekarri zigun, gerora giza krisia, eta orain ekonomik krisi batean murgilduta gaude. Horri aurre egiteko, zintzu dira EAJak planteatzen dituen neurri zehatzak? Guk 28ko orrialdeko programa bat daukagu, neurri zehatzez betea, oso osorik, 3 transformaziotan oinarritzen dugu gure programa. Alde batetik innovazio teknologikokoa, beste alde batetik inguru giro eta klimakoa, eta beste alde batetik gizarte eta osasunekoa. Gizarte eta osasunekoa
unean, azken urte guzti hauetan, urtero inbertsioa igoten joan izan gara, eta horretan jarraitu behar dugu gure prestazioak, gure gizarte kohesioa mantendu ahal izateko, gizarte politikak eta osasun politikak funtsezkoak dira. Gaur egunean Jaurlaritzaren aurrekontuen 3 laurdena horiei zuzenduta dago, gizarte politikei zuzenduta dago, 10 eurotatik 8 osasungintzara bideratzen da, hezkuntzara bideratzen da, gizarte politiketara bideratzen da, eta komentatzen dizkizun beste transformazio horiek funtsezkoak dira, gure etorkizunerako erronka handiak dira, emergentzia klimatikoa adierazi zenetik hartutako neurri guzti horiekin bat pausuak aurrera emateko garaia da, sail guztiek perspektiba hori ere bai berenganatu egin dute azken aurrekontuetan, ez bakarrik genero perspektiba, klima aldaketaren perspektiba baita ere, eta gero innovazio eta teknikoaren aldetik baita ere, Euskadi industriagintzan oinarrituta egon izan da oinarte, baina egia da hor eraldaketa bat behar dela, gero eta espezializatuagoa dela dena, eta horreri eutze egin behar zaio, eta eraldaketa hori bultzatu egin behar dugu. Bai, eta arriskuei aurre egin, ikusi dugu aste honetan bertan Nafarroan zer gertatu den deslokalizazioekin, eta industriak baitu batetik aipatutako eraldaketa, eta bestetik mantentzea eta eraberritzearen erronka. Hori da, gurean mantentzea funtsezkoa da. Bai, zentzu horretan, aipatu zu, 10 eurotik 8 gizarte politiketara bideratzen direla. Zentzu horretan, ikusi dugu gure aldundietan errekaudazioa jaitsi egin dela, eta behar izanak kubritzeko, diru sarrerak beharko direla. Zentzu horretan, legegintzaldi honetan zerga politikaren inguruko eztabaida irekiko da? Ez dakigu, printzipioz guk argi esaten dugu zergak ez ditugula handituko. Ez da murrizketarik egongo eta ez ditugu zergak handituko. Zein da gure formula edo zein da gure planteamendua kasu honetan? Zorpetze maila, zorpetze ahalmen hori handitzea. Aukera daukagu zergatik. Gure erakunde guztiak esango nukenik, Euskal erakunde guztiak zorpetze maila txikia, bajua daukate. Jaurlaritza 2017tik hona defizit zerorekin daukagu. PIB-aren 12% uste dute dala kasu honetan, eta estatu mailan zorpetze mailarik bajuena guk Euskadin daukagu. Beraz, ahalmentze hori, zorpetze ahalmen hori handitzea posible daukagu arduraz, hau da, honek ez du esan nahi ez dakit zen niveletara heldu gaitezkela, beti ere arduraz jokatzen, horietara helduaz, gaur egunean ditugun zerbitzu horiek, zerbitzu publiko, kalitatezko zerbitzu publiko horiek bermatzea ahalbidetuko luke. Eta hori da guk uste duguna, eta hori izango da gure helburua. Zentzu horretan, Europako funtsak iritsiko dira? Espero dugu. Oraindik egia da gure sistema ekonomiko-finantziero berezia dela, guk kontzertu ekonomikoa daukagu, eta honen berezitasunak nola nahastu, diru laguntza honekin nola nahastu, nola lotu, hausnarketa prozesu bat behar du, modu egokienean egin alizateko, baina nik uste dut guzti hau bideratzen ari garala, lortuko dugula, eta ahalik eta lasterren hemen izango dugula laguntza hori. Emergentzia klimatikoa aipatu duzu, asko hitz egiten ari da trantsizio ekologikoaren inguruan, eta horrek ekonomian zenolako inpaktua duen. Norabide horretan zeintzu dira proposamenak? Trantsizio ekologikoaren legea, bera, pasadan legealdian ja, aurrera pausu batzuk emon zirela legebiltzarrean, nik uste dut legealdi hau bere legealdia izango dela, pausu bat aurrera emateko momentua izango dela. Oinarriak badaude, adostasun handietara heltzeko oinarriak baita ere, nik esango nuke. Eztabaida ezberdinak entzun eta gero nik uste dut elkarrune garrantzitsuak daudela talde ezberdinen artean. Eta, guk beti akordioa eta elkarrizketa mahai gainean jarriko dugu, hori izan da beti Eusko Alderdi Jeltzalearen zeinua edo egiteko modua, eta horretan jarraituko dugu. Nik uste dut hor aukera ezin hobea daukagula, zentzu horretan gure herriari buelta bat emoteko eta aurrera pausua izan dagien. Bai, gakoetako bat, hondakinen kudeaketa izango da. Zentzu horretan, uste duzu Zaldibarren gertatutakoak desgaztea eragingo dizuela?
Zaldibarren gertatutakoa oso gogorra izan da, oso gogorra, baina Jaurlaritzak argi dauka gauza bat eta konpromesua izan zen lehendakariarena berana, Joaquin eta Albertoren gorpuak berreskuratzearena eta horretara gabiltza. 100 pertsona baino gehiago eta 12 makina pisudun egunero lanean ari dira helburu horrekin. Ezin dugu ahaztu gainera Jaurlaritza modu subsidiario batean lan egiten dagoela, kasu honetan ardura enpresa pribatu batena baitzen, baina erantzunkizunez jarduten ari da kasu honetan Jaurlaritza esan zuen edo hitza bete zuen moduan. Baita ere badaude investigazio bidez berdinak zabalik eta guzti hauekin Jaurlaritza lankidetzan ari da. Modu ofizialean eta eskatu egin zaizkionean txosten ezberdinak eta bar Jaurlaritza guzti hori banatu egin du, erantzuna eman du. Eta guzti hau argitzen danean eta hala espero dugu, Jaurlaritzak berak eman beharreko pausuak edo jarri beharreko neurriak berriro ere gertatu ez dadin guzti hori egingo du. Bai, kalitatezko zerbitzu publikoak mantentzea eta indartzea aipatu zu, hor zalantzarik gabe azkeneko hilabetetan nabarmen geratu da osasungintzaren garrantzia eta zenolako hauskortasuna ere daukagun pertsona eta gizarte moduan olako kolpe bat datorrenean. Zentzu horretan horren garrantziaz jabetuta, Osakidetzari dagokionean zenolako proposamenak daude? Oso gogorra izan da. Oso gogorra, osasungintza arloan gogorrenen jodu, hori egia da. 300 milioi inbertitu egin dira COVID-19aren krisia hasi izanetik osasungintza arloan. Eta egia da, gure osasungintza sistemak, naiz eta golpe gogorra jasan, egoera horri aurre egiteko estruktura sendoa duela erakutsi digula. Eta gainera, egoera horreri erantzun argia eta eraldaketarako, erantzun horiek eraldatzeko ere bai aukera izan du eta modu efikaz, eragingarri eta arin batean egin duela. Egia da, hasieran eta egoera egun batzuk egon ziren hor babes materiala, sala eta salak mundu osoan desabastezimendu egoera bat gertatu zen eta materiala jasotzea oso gatza izan zala. Behin egoera hori pasatu eta dana martxan jarri 25.000 PCR baino gehiago egin dira adibidez erresidentzien, soziosanitarioak direzan langile guztien horien artean. Erresidentzietan dauden pertsona nagusiei baita ere 23.000 PCR baino gehiago egin dira. Badago baita ere osasun sailetik kontingentzia plan bat prestatuta. Badago baita ere osasun sailetik material babes neurri guzti horiek. Berriro ere krisi honek horrelako kolpe handi bat sortarazten badigu, aurre egin ahal izateko material bilketa bat egiten ari da, materialik falta ez dagian. Beraz, gogorra izan da, sistemak berak eutsi egin ahal izan dio, eta hala ere momentu latzak egon dira eta gauza zailak baita ere, ez da erraza horrelako zerbait kudeatzea, baina aurre egitea modu positiboan lortu egin du eta zer ikasi dugu? Ba ikasi dugu etorkizunean zer nolako hutsuneak bete behar diren eta nola. Zer gehiago, ze asmo orain egin dugu eta egiten ari gara etorkizunean Osakidetzako plantilla baita ere handitzea lehendakariak berak esan duen moduan. Bai, zerbitzu publikoen beste zutabe bat, hezkuntza da, gainera ere hilabete hauetan eraldatu edo behintzat egokitu behar izan dena, hezkuntzari dagokionean? Hezkuntzaren baita ere, orain protokolo guztiak lantzen eta bar ari dira, kurtso bukaera honetan, ikusiko dugu iraian ze gertatzen den. Azkenean osasun txostenei kasu egin behar diegu eta osasun egoerak esango digu nola hasi beharko den kurtsoa, noiz, eta
Eta zein egoeratan, hala ere, hezkuntza saila badabil protokolo ezberdinak prestatzen, kurtso hasieran errepaso antzeko batekin hasiko da, ikusteko, ebaluaketa txiki bat egiteko, kurso bukaera honek, nolako mailan itxi dituen gure euskal ikasleak, eta baita ere digitalizazioan landu egingo ditu, tresnak eta neurriak eta behar direzen neurri guztiak ikasleen eskuetan jarriko dira, eta ez bakarrik tresnak eskuetan jarri, baizik eta tresna horiek erabiltzen ikasi zertarako momentu batez berriro ere dano gure etxera bueltatu behar bagara, ikasle guztiak prest egon daitezen, etxetik ikasgaiak eraman ahal izateko ahalik eta berme guztiekin. Hezkuntzaren zutabetako bat, ez bakarra, baina zutabe nagusienetako bat haurrak dira, haurrak eta nerabek, eta besteak beste atzokoan Urkullu lehendakari gaiak, kasuntan demografiari buruz hitz egin zuen eta familia politiken inguruan. Zertan datza? Familiei laguntzea, guri, gazteoi edo ama edo aita izan nahi duen pertsona horri laguntzea. Ama edo aita izan nahi den pertsona horrek trabak baditu, bere lanarekin uztartu ezin izango duelako, kontziliazioa ezin izango duelako uztartu, edo ekonomikoki arazoak ekarri dizkion zerbait izango badan guraso izatea, horrela ezin izango dugu herri honetako demografia altzatuta. Denotakigunez oso zaharkituta daukagu euskal gizarte horreri buelta emon behar zaio. Ezinbestean, euskal gizartea berriro ere gizarte gaztea izan dagian. Eta horretarako familia planari bultzada eman behar zaio eta kontziliazio laguntzak. Ez bakarrik ekonomikoak, baita ere enpresetan lana egin behar da, enpresek ere bai, ordutegi eta lan orduak baliotzeko, kontziliazioarekin bat etor daitezane balioatzeko, eta lan egiteko moduak baita ere, telelana ugari izan dugu, azken hilabeteetan telelana eragingarria izan daiteke, baina beti ere bakoitzak bere espazioa izan behar du. Ez da, orain arte egin dugun telelana ez da eragingarria, gure txikiekin alboan genituela egin behar izan dugu, eta horrek zer eragiten zuen, lan orduak betikoak izan beharrean egun osoan zehar zabaltzea, ezta? Hori gertatu ez da egin bestelako neurriak bultzatzea. Bai, ari gara, zerbitzu publikoen indartzeari buruz. Kanpainan zehar, aurreko legegintzaldian oposizioan egondako indarrek murrizketak egongo direla aipatzen ari dira. Zer ez duzu horren inguruan? Murrizketarik ez dela egongo. Ez dira egongo eta ez dira egon. Lehen komentatzen nuen moduan, urtero gure aurrekontua handituz joan da. Gizarte babesan gainera inbertsioa gero eta handiagoa izanaz. Beraz, murrizketarik ez. Berrantolaketak egon daitezke. Baina horrek ez du esan nahi murrizketarik dagoela. Berrantolaketak zertara, egoera berrietara. Hori danok esaten dugu. Egoera berri honi aurre egiteko beste modu batean erantzun beharko da. Eta baliteke indarrak momentu batean, leku batean jarri behar izatea eta beste momentu batean bestean. Baina murrizketarik ez. Ez dira egongo eta ez dira egon. Uztailaren 12ko gaua iritsiko, egun eta gaua iritsiko dira aurrena, uztailaren 13 ere ailegatuko da, une oro, errepikatzen ari zarete, Euskadi gobernu indartsu bat behar duela, aurain arte, Alderdi Sozialistarekin ituna izan du EAJak, ez soilik Jaurlaritzan, baizik eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako instituzio guztietan. Zentzorrotan, zer nolako balorazio egite duzu itun horren inguruan, eta bigarrenik, lehen aukera da, uztailaren 13-rako? Lehenengo eta behin, uztailaren 12ra heldu behar gara. Boskak zeintzuk diren ikusi behar ditu, zeren hori garrantzitsua da. Bai, jentea hitz egiten ari da aldez aurretik, baina gu unean eta egunero goaz. Beraz, ikusiko dugu uztailaren 12an zer gertatzen den, emaitza zein dan, ea, bai, alde batetik legebiltzar sendo bat eta beste alde batetik Jaurlaritza sendo bat izateko aukera daukagun, eta edonolako akordiorik hartu behar ezean, hau ez da siglen kontu bat, hau ez da sigla hauek batuko gara ohitura daukagulako, edo horrela jasoa dagoelako nonbaiten. Lehenengo eta behin programen konparaketa bat, alderaketa bat egin barko da, eta ikusi zerk zeinekin batzen gaituen gehien. Zeintzuk direzan, gure ustetan, gure herri hau aurrera ataratzeko behar ditugun neurrien batuketa hoberena edo egokiena, eta horri adituz ikusiko dugu
batekin edo besteekin akordiorik hartu behar dugun ala ez. Hori horrela izanik, zelan baloratzen dudanik gaur arteko akordioa, nik positiboa dela, uste dut. Sozialistekin orain arte izandako akordioa positibotzat ikusten dut. Badinot, programaren 100% ez bada, ia osoan bete egin izan dugu. Neurri ugari jarri ditugu martxan, eta beraz positiboa. Bai, ikusiko dugu zein den legebiltzarraren konposaketa, eta zeintzu diren emaitzak, hainbat inkesta hor daude, eta baita ere helburuak aipatu bezala, beste AJ-rena, Araban bat, Bizkaian beste bat, eta Gipuzkoan 3. bat igotzea, baina inkesten arabera eta azkeneko urteetako tendentziaren arabera, adibidez, oso posible da, uztailaren 12an eratzea, behar bada, inoizko parlamenturik soberanista edo abertzalena, baina horren paradoja ere bada, behar bada, inoiz baino urrutiago dagoela EAJ eta EH Bilduren akordio bat. Zergatik suertatzen da hori? Ez dakit, baliteke justu momentu honetan kanpainan egotea eta horrek areta gehiago urruntzea. Baina nik uste dut, aurreko urteetan bere momentuak edo uneak egon dira, lotuneak egon dira, eta nik konfidantza daukat etorkizunean ere gertatu daitekela. Hor daukagu, autogobernu ponentzia hori, lan polita eta txukuna egin izan da azken urteetan, eta oinarri polita daukagu baita ere legegintzaldi berri honetan, horretan aurrera egiteko eta aurrera pausuak emoteko. Politika oso bizia da, oso aldakorra da, ikusterik baino ez daukagu, hemen Euskadin ez da hori gertatzen, baina Espainia mailan zein aldakorra dan, eta gaur egunean ezezkoa dela baliteke bihar baiezkoa izatea edo kontrara, ez da? Horregaitik nik beti esperantzaz dut, galtzen konfidantza daukat, eta aurrera pausuak eman ditzakegula, posibilitate hori ez dugu inoiz sarratuko, ez dugu inoiz itxita utziko. Elkarrizketa eta akordioa guk horretara beti prest gaude eta beti aurkituko gaituzte. Bai, zentzu horretan aipatu zu autogobernu ponentzia bera, eta nolabait aurreko legegintzalditik mahai gainean geratzen diren karpeta nagusienetako bat da. Posible izango da legegintzaldi honetan akordio zabal bat eratzea eta gero horrekin Madrilera joatea? Hori espero dut. Badinot, oso aldakorra da lan guzti hau. Pasadan legegintzaldian beran ikusi genuen, talde politiko batzuek hasieran zaukaten asmoa, legegintzaldi aurrera antza zijoan heinean, aldatu egin zuten. Zergaitik ez legegintzaldi berri honetan kontrara pasa. Eta berriro ere, bestelako aldaketa bat izatea, eta elkarrune horiek aurkitzea. Nik esperantza daukat eta badinot, ateak ezin zaizkio inoiz eseri itzi eta guk beti horretara prest egongo gara. Batetik, bertan akordioa egikaritzean dago erronketako bat, baina bestetik azkeneko hilabetetan, are gehiago pandemian zehar, azaldutako arrisku bat ere badago eta Madrilen badaudelako berzentralizazio zantzu nabarmen batzuk. Bai, alaxe da, eta krisi honen hasieratik ikusi genuen zein nolako arriskua zegoen, gure lehendakariak domekaro beraien presidente autonomikoen batzar horietan Euskadiren ekarpenak eta hobekuntzak plazaratzen o mahai gaineratzen ibili da unean eta azkenik bestelako presidentek ere baita ere bultzatu egiten zuten eta apoiatu egiten zituzten ekarpen horiek, azkenean posible izan da berriro ere guk hemendik Euskadetik gure erakundek krisi guzti hau bideratzeko gaitasun hori, eta ikusi duguna hori zebera izan da. Autogobernua beharrezkoa dugula, gure ongizate behar izan hau mantendu nahi badugu, autogobernua gure eskuetan izan behar du, eta autogobernu gehiago behar dugu. Lehen komentatzen genuen Osakidetza autogobernuaren erreferentziarik handiena izan daiteke, baita ere hezkuntza, baita ere ertzaintza, eta beraz geroz eta autogobernu maila handiagoak behar ditugu, eta horreri utziko digu, horren bila joango gara ez dugu inoiz etziko horren alde. Da Madrilen zen gertatuko da, guk ikusiko dugu. Oso aldakorra da Madrileko egoera baita ere, beraz guk lehenengo eta behin hemen gure erakunde sendoak behar ditugu, hemen adostu egin behar dugu eta gerokoak.
Bai, bukatze aldera badago beste elementu bat krisi honetan zehar oso kolpatua izan dena, izan ere jarduera eten egin delako eta gurean garrantzi handia duena sektore kulturala eta sektore kulturalari eta hizkuntza politikei dagokienean zenolako proposamenak plazaratze ditu EAJak. Bai, sektore kulturala larriki jota geratu da. Pozik ikusten dut nola apurka kontzertu batzuk martxan jartzen ari diren, ekitaldi kulturalak, asko disfrutatu egin dut konfinamendu garai honetan streaming bitartez ikusi ahal izan ditugune kontzertuak, eta bar, sektore kulturala baita ere egoera honi moldatu egin beharko da, bestelako esparruetan moldatzen ari garen moduan, lehen komentatzen dudan bezala, hezkuntza ere moldatzen ari da eta guzti hori prestatzen ari da, osasuna baita ere, eta kulturarekin berdina gertatu beharko da. Eraldaketa prestatu beharko da, danok prestatu beharko gara, eta egia da baita ere bultzada beharko duela, erakunde ezberdinetatik, ez bakarrik Jaurlaritzaren partetik, udalek ere bai honetan, badaukate zer esan handia, gehienetan udal esparrutik edo udal eskumenetatik etortzen bait badira ekintza kulturalen antolakuntza ia gehienak. Danon artean, elkarlanean babes neurri nahikoak jarri beharko dira, eta gero baita ere herritargoaren edo kultura hori kontsumitzen duten pertsonen erantzunkizuna ere beharrezkoa izango da. Errespetatu egin beharko dira eskaturiko neurri guztiak, eta danon artean horrela bideratzea lortzen dugun. Bai, zentzu horretan kezka sortu dute aste honetan ikusi ditugun irudiak. Hori da. Krisi hau bideratzea erakundeen ardura da, neurriak jartzea, osasunaren arlotik, babes neurriak ezartzea, hoien informazioa ematea, eta bar, baina beste alde batetik, hein handi batean, gizarte osoaren, herritargoaren ardura da, eta erantzunkizuna pandemia hau modu handi edo txikiago batean zabaltzea, eta horretarako beharrezkoa da responsabilitate personal hori, eta arduratsua izatea eta jakitea nora goazen, zertara joazen, eta goazenean beharrezkoa tirezan babes neurri horiek mantentzea. Erraza da, maskara jarri behar da, eta distantziak mantendu behar dira, eta eskuak garbitu egin behar dira. 3 gauza horiek eginaz lortu dezakegu minimizatzea inpaktua. Bai, azken asteetan hauteskunde ziklo ezberdinak izan ditugu, Europa mailan, bai Serbian, bai Islandian, bai Ipar Euskal Herrian zein Frantziar estatuan, parte hartzeak bera egin du, Polonian aldiz mantendu da, inkognita nagusienetako bat, uztailaren 12an parte hartzeari dagokiona da, egia da posta bidezko botoa modu esponentzialean igo dala, baina alderdi guztiek hor daukazuen inkognita nagusienetako bat da. Bai, hori da, egia da posta bidezko eskaera horiek erreferentzia modura hartzen ditugula, eta hasiera batean uste zen partaidetza baino gehiago egongo dela. Ikusiko dugu, hasiera batean jendeak bestelako beldur batzuk zituen, gure etxeetatik urten barri geunden, ez aukaten argi, bozkatzera joango baziren ala ez, edo ekingo bazuten ala ez eta zelan, normalidade berri honetan badara matzagu aste batzuk, ikusten dugu nola jendea etxetik urtetzeko beldur hori kentzen ari dan, terrazatara doa, kafe bat hartzera, zurito bat hartzera, beraz, zelan ez da joango bozkatzera, gainera segurtasun berme guztiekin joango dira espazio horietara, espazio horiek segurtasun berme guztiekin egongo bai dira. Beraz, horrek ere animatu egingo du jendeak, eta gero baita ere, behin kanpainan sartuta, herritargoari heltzen zaizkien mezu ezberdinek ere bai, horrek ere bai, partizipaziora animatu daiteke ala ez. Beraz, inkognita da, baina bai, ematen du posta bidezko gehikuntza hori, edo eskaera gehikuntza horrek, esan aldigula portzentaia hori handiagoa izango dela. Hausnarketa horiekin geratzen gara, Arrizabalaga anderea, mila esker. Zeu hori, eskerrik asko binat. Eta ikusentzulei gogoratu, astelehenetik aurrera, berriro ere, hautagaitza ezberdinekin, elkarrizketa ziklo bati egingo diogula, eta gure partetik besterik ez, eta gabon pasa.